Makili, abili beharrezeko hemen. Bai, hoxe. Sasizit. Erre, joño. Baitxe. Edu lize. Ia. One tosak. One tosak. Gaur egun mundu guzti jo honesin atzetik jabik. Eta honen atzetik ibili biherrik etxauk, ze askok esaten joek perretxiko harrapote. Ez, perretxiko atxiketan, ez doi ez. Perretxikoek batu, egin bidie dauzen lekuen. Eta hau, bai, ongo zuriz edok. Garbitu... Onjostu, bai. Bertan? Bai, eta zerak bota horra. Ze beti iseten dok, etxaukiek azken baten zerik ez dok, ze importantina iseten dok, behien daukezan esporak. Bai, horren bitartez. Bai, horrek iseten joki importantiek. Eta, karo, danak garbi izten bai joa, orduen datan urtien etxeu topoko bape. Hori pastma bestela be, eh? Bai. Igez onzieneko urren urtean joan da... Ja, galdu. Bai, galdu. Bueno. Gure etxeko estera, botekona. Ia, purka bagoiezak, Etxik, negu zuzatxueki? Diok, negu zuzatxuek, bai. Hortozak. Apurtu itxitxuk erz, hauzi. Bai. Itxitxuk, errez. Gugonei, beti Perdi, errera zentzun jok eta lengua de baka ditxutxuk. Lengua de baka. Bai, da, seguro asko, honeitik izingok. Horrezeko zan bixerrak. Bai, bixerrak. Bixerrak jokuzak, eta bezen minepe. Bai, holango... Bai, holango bixertxu jokuzak, bai. Latzadok. Hori dok. Eta horreitik izango da, lengua de baka. Eta guk ostera honi negu zuzak. Guretzago zuzi edok udabarritzen hasten dana, ez dok hori zuitxu hoi. Leku jakinetan, zuze leku jakinetan hasten dana, ez dok. Eta, karo, ez dok hasten neguen, udabarritzen hasten dok. Eta hau ostera neguen hasten dok. Eta guk honi deitzu txau negu zuzie. Hau, ona dok, bai ziketzeko, kordelien eskaitxe ziketzeko balizu jokonek, eta batez be, saltzak eta egiteko. Arez duzek, aberatzak itxe dituk, batez be, holan garbiunetxuetan da, euski jepikin bat sartzen dalekuetan, hori dok edartasune hori. Horitxe benetan. Pagodizetakue eta arez duizetakue izeten doke onjo zuri gozu emoten da bene zera. Baina... Lehantiok hori. Pinupian be? Pinupian be aztetuk, bai. Bai, horre, onjoetan klasa asko jauk. Guk horbe oituri ezeko hau ez dok, gaur egun onjo zurize eta onjo baltza dituk, osperik ontizena dukienak eta ez dok. Oin gero bai zeuse beste batzuk, hemen hau azpikaldi haue, laminak eukibiarrien esponja moduen deukienak. Eta baina nik horrek itxuaz batzen, ze bilurnok, ze batzuk dituk zertu, apurtu, igulestoke kapelie, eta enseguida berde jartzen dienak. Eta batzuk batute jarritzen juzak. Bai, onatosak, horrek onatosak. Bai, baina nik... Beste askok etxuzak hartzen. Ez, nik... Onatosak. Beste aldo baitik, batzuk oituri egiek, hau kentzeko. Etxak zetan kendu, gazti edienien. Hau, kendu. Bai, basuen... Nik kentzean aldekoanok. Basuen geratu deitzen. Beste batzuk etxutxi kentzen. Basuen geratu deitzen, baina holan gaztetxuetan da, hau be, ez tokain txarra jateko, Oin daue moduen be. Ez, hau bertxiko, bueno. Txino bat, honek esporok, bai, gaztetxu edok. Eta, karo, esporak oso importanti edok perretxiko zaharrien engienak, are dituk benetan, jolin. Hau edarrok, Hau bai mutikoe hau, Bai. Mutiko edarra. Perretxiko gorri batzuk, doktore batzuk, holan mota... Amanita muskaria. Mota zurizek... Amanita muskaria. Untxe jatosak, baina sakukarak jatosak, Eta hori arriskutzu edok, Zorginak eta horra ziten ez joien dantzan. Hortik, nik entzun digikoat, hortik zeratzen dela, LSD, drogia. Aluzinogenoak eidosak horrek perretxik. Bai, alan. Hori ataten egio. Jo. Azala zertute, ziketute edo entzutia. Horren azala, nik entzutie baino gehiago jokuat, ikusitxe gehiago jokuat,
baserri askotan egiten zuan, handitxo hasten zienien, azala alik eta osuen kendu eta baso baten zabaldu. Baso baten aguen, zabaldu eta eluize guxatzeko eidok sekulekue. Ba, seguro asko. Bai, entzun dira. Zehaitik dan. Euli guxatzeko balio deula. Bai. Hori entzun dira. Baina norbera jateko ez. Dana dela, batzuk jaten jurek, baina kontrol handize deukienak, Hor, bai jauzek, hor bestekaldien eta bai jauzek batzuk oso ondo preparetan dakizienak, batez ben neurri zen. Ze bere nue, oso ona eidok, baina neurri zen hartute. Bai, hori nire lagun batek esaten dut. Perretxiko guzti doze jangarriek, baina batzuk behin baino ez. Hori dok, bai. Baina hau muskaria, hori ipuinetako hori perretxiko tipu hori, da oreinkumiaz da agertzen dana irudizetan, eta hori muskaria edo hori alusinogenu edo gestoki digarrize. Beste batzak familia horretako, baina kolori ezogek berde junski eta holan. Amanita faloidez. Hori do, faloideza. Hori janeskero fit. Bai. Hori behin bakarrik. Bai, egazta da handizeze hartzen dok, eta karo, ia pasetan dok hausera guztok, eta hori zerure, da inpernure, bat jakin ez dok, hori dok. Euski, perretxikoak zertako hartu nozak, jateko alarak usteko? Bueno, pixkatan erako. Bai. Agiri gara osak, eta niri Nikolan gotzari erosio bat. Ja. Ba, espan, inok jakin iztaien, barruen zer dauen. Nikolan gotzari erabitzen joat, oilu eruteko. Ze hau, dok, arrautza otzarie. Baina nik oilu eruten joat. Gaur egun itxak inok ero baten. Erotekotan kasuela. Badakik, kontatzeko zera, ez toka txiste moduko edo. Gixo batez joan amentxori herri.